Zer jan ura izan gaur hemen aztertzen ari garen e, gaiekin oso oso lotuta dagoena eta zu zer keraman zintuen galdera hori egitera edo hori bueno, gai hori planteatzen. Ar, lehenengo esan barra daukat e, Basko Inari Zentorek lanago bitea. eta baina ez dago osaba proposada zer eran ezkenen gastronomi lan asko egin ditut Baina ez hainbeste produktuari buruzko lanetan, ez? Eta netzako izan zen, goza da bat egia esan grabatzea, ze, gara, claro, otxuta gaude beti korrika eta presaka grabatzea, ez? Eta hau izan zen nahiko intimoa, jendeak denbora pasa eta horrela. Slow food izan zen. Hori da, eta izan zen, oi, horrelako jende gazta ezautzea, horrelako pasioekin da horrelako balorekin, e, gozada, goza da, bai, bai. Eta zer deskubritu zenuen, ibilaldi e, horretan? Ba, jende honek daukela kriston balorek, Osa, eta egunera egunero ematen ditula erraritatera, ez? E, ezan beti egunero jekibar je, nuela oso goiz. Ze oso goiz azten dira lanean beti. Eta hoxe. Oso goiz zer da? Ba, boster dik, zeiak Ja, frantzin gauden ja grabatzen, oza, que, bai, bai. Bai, nahiko ero daude jende hau, oza, que... <laughs> Baserritarren eta sukaldarien arteko harremana uztartu duzu hain estua da zure ondorioan? Oso estua, uste baino estuagoa. goa. Azkenen, en, kontuatu nintzen, en, txef edo, o, edo hauek, en, ala karta e, eskatu bezaketela bere produktzio jendeari gauzpak gauzbak tegitea edo... Osa, azkenen oso perso persona izatu dago, eta hori enuen espero, ez? Eta izan zen sorpresa handia. Mm -hmm. E, Euskal Sukaldaritza berria, berria beraz ezin da ulertu lotura hori gabe? Bueno, nik ustez, ja Euskal Herria... Bueno, berria Herria... esan gabe, Euskal Sukaldaritza. Bai, baina Euskal Herria beti izan da historikoki bai leku oso aproposa horretarako, ez? Azkenen mendia mentsa dukegu, itxasua bai, eta azkenen soziadeko ba, en, leku hauek beti gastronomia oso garantzizu izan da Euskal Herrian. Orduan, uste dut bai, en, Zukaldari berri honek, E, bai eman diola la e, promozio gehiago, baina nik usteet produktua beti hemen garatzetxo izan dela. Bai, bai. <hum> e, sukaldaritza hori, sukaldaritza mota jakin bat, e, Michelin izarrena, eta hor, bueno, e, behar bada, olatu gaineko aparra da, baina e, nahiz eta horrek entzute eta distira undia da maion gure herriari, Funzean, duena, e, funsean benetan aixola duena egunero etxe bakoitzean prestatzen eta jaten den hori da. E, horri erreparatuta, zer nolako panorama gukagu? Claro, a ver, nire bain ator, batetik, e, nire gurasak bazer eta nire txan, inore, oza, behin ez nire jun behin nire baina nire txan beti on, ondo jatezan ez. Eta ordun ez dakit, e, En, txen barkatu behar zen galderaz. E, alegia, onarrizko sukaldaritza eh, horretan ha, bai. eguneroko etxe bakoitzeko sukaldean egiten derari erreparatuta? Bai, azkenen Tomas, produktore bat egin egiten, behar zen guain aldaketa bat ikusten ari dela. Eh? Jende gaztea berriz de, merkatura juten hasi eta orain arte txan oso beti amonak eta jute ziela, baina guain ja ikusten dela aldaketa bat, ez? Jende apiskatari da gehiago e, preokupatzen bere zer jan, jan duan etxean, bai. Tait. Eta baserritarrak nola ikusi dituzu? E, nola, nola ikusi duzu baserria bera eta lehen sektorea zure Aber, gaia Ni Aber, nik uste bai, daukagula pixkat, pentsamendu bat pixkat eneko tradizionala dela, ez? Baina gaur, a, gaur da bai... Gaur egun nahi dira pixka teknologi berriak sartzen, e, komunikatzeko beste erabatzu de bai daude, bai. De bai. Eta nik uste bai ere bere lanean, egunergotasunean bete beti ari direla gauz berriak sortzen edo, edo nola egin daitekeen hobeto azaltzen. Bai, Dokumentalak izan duen arreraz eta jasotako feedbackaz gustura? Bai, oso gustura. Bai, bai, enuen esperoz, azkenen oso, oso dokumental txiki bat da, oso, oso, oso txikia. Eta, bueno, festivalean botatzea bai, izan zen netzako sorpresa handi bat, eta harrera ere osoena. Zer azkenen, bai, osa botatzen, kulinari zinomakoen atalean, eta beri, bet, ia beti botatzen dute, ba, jokese, zukaldari dokumentalak ez, eta horrelako gauz txiki bat, naik harrera hona izan du. Bai, Zeira du berez? Amagos minutuko. Amagos minutuko. Bueno, Guk bai. hemen ez dugu dokumentala osorik ikusiko, baina pare bat minutuko labur pentsua egin dugu eh, gisa balio ezakeena, gero eh, osorik ikusi ahal izateko ere beste irrika bate eragingo dizuena. Igor, eskerrik asko, eseri lasai eta... Eskarrik asko! <laughs>